Badaukagu hizkuntza normalkuntza arduraduna, badakigu nor den, eta orain jakin beharko genuke ea zeintzuk dire bere funtziorik garrantzitsuenak. Ea zuen ustez zeintzuk dire normalkuntza ondo bideratzeko estrategiak. Zeintzuk dira topatzen ditugun zailtasunak geure lana borobiltzeko eta egon badago ere, ez da, zerk errazten du bidea. Miren, adibidez, eskolan nola egiten duzuen kontatuko diguzu? Bai, bueno, ba, gure kasuan, lehen esan duten bezala, ekintza soltero horretatik, hezkuntza proiektu global hortara abiatuz, nik uste dut teknikari xan lana izango litzakiela, txertatze lan hori bultzatzea, bai. Ulibarriko plangintza, hezkuntza proiektu horretan, txertatzen laguntzia. Eta zer egin behar dugu hortarako, hezkuntza proiektuan, euskararen, presentzia bermatu behar da. Alde batetik, ikasketa hizkuntza bezala, helburua izan behar da gure ikasleak euskara ikastea, baina, tresna bat be bai da. Gure ikasleak tresna hori erabili behar dabe eren ikasketak eitzeko, eta orduan hor, metodologia txertatzen da, ahozkotasunaren edo aho hizkuntzaren lanketa, eta gero bestetik, harreman hizkuntza be. Ikuspegi emozionala lehen be entzun dugu, horre gure ustetan be asko zaindu behar dan arlo bada, ze gure, hizkuntza minorizatuaren egoeran, ikaslien, jarrerak ero bizipenak ero ez die berdinak eta batzutan, ez da erabiltzen, baina ez dakigu zergatik ez da ben erabiltzen, ze zailtasun dauken, zelan sentitzen dien, Orduan horren azterketa bat eitzia eta horren lanketa bat eitzia be beharrezkoa da. Ahozkuntzaren lanketa, guk gure kasuan, bi modutan eitzen dugu, alde batetik, bereziki tailer batzuk antolatzen ditugu aho hizkuntza lantzeko, hiru hizkuntzetan, baina euskera be tartean dago. Eta beste gainontzeko gela barruan, beste gainontzeko arlo guztietan be ahozkotasunai, indarra handixa emoten dotzau, eta orduan, asko bultzatzen dugu adibidez ikasketa kooperatiboaren bitartez eitzen dien dinamikak, horrek azkenian, hizkuntzaren erabilera bultzatzen dabelako. Edo matematikan, problemak ebazteari be emoten dotzau garrantzia handixa, hor be matematika ikasiz gain, beste euskera be erabiltzen dabelako. Edo edozein ekintza planteatzen danean be, oin adibidez euskararen egunerako lelo lehiaketa badauku planteauta eskolan, hori ez daia izan bakarrik ala benga lelo bat, ez, lelo hori sortzeko be, teknika kooperatibak erabiltzen ditugu, azkenean erengan, eztabaida bat sortzeko, eren artean, behin da berriz, hizkuntza, etengabe erabiltzeko. Beraz, hori da, bermatzia dinamikak erabilera bultzatzen daben, dinamikak eta proposatzen ditugu. Azkenean, euskera egunerokotasunean tresna naturala bihurtu dein, ez? Eta horretarako, uste dugu garrantzia handia daukala lehen esan duten, irakasleen artean eitzen ditugun, gogoeta saioak, alde batetik irizpideak bateratzen ditugulako eta bestetik, klaustrokideen artean, hartutako erabakiak, badakigu danok, indar gehiago daukela, zuzendaritzatik edo beste nonbaitzetik datozenak baino. Gero gakuen artean, euskara, ez dakit zela doian, hau ja. Gero jarraituko dugu igual horrekin. Gero jarraituko. Bakarrik esatea hori, euskara esanguratsua izatea eremu guztietan eta komunikazioan oinarritutako didaktika erabiltzea. Hizkuntza bat erabiltzeko dala eta horretan, oinarritutako didaktika. Eta gero elkarbizitzari be, garrantzia eman.